Ricardo, baina zuen aitebe Valentin be, ez zan egon... Kartzelan bai. Kartzelan egon zan, ez da? Bai. Eta... Ni zera, ez dut zuzizten da, Ogezen, zozen, egoten zana erutzen duen. Nora joaten zinen zu aiteri berbetu da? Zera, kartzelean nagun joan nundi guten itxe magi. Eta estazioatek guten, eta zo bibon zerin, gero irbie gozen, buruz. Hane erriba badan. Bai. Hane behar nintzen da, zen kartzelak. Larrina gara, ez da? Larrina gara. Eta zu joaten zinen janarez eroeten antzien behin? Bai. Eta zenbat denbora lezi jaban Valentinek kartzela? Kartzelan, urtik irazen hor. Urtik bai. Zer egon San Feliperekin, bere lehenguzuarekin batera? Bai, da gero, tio, eta ari notzen kadena perpetua eskati izanako. Da gero, Runtxo fella, gurete etxe da bela, afzi jaue. Da ba, bebilurrez, gaur zara jungo zin da. Eta milikuna izan, eta zera izan, afzi jaue bestie, zera Pepe. Bai. Zuen aike kartzelan egon zan, gerra horretik politikan zego zeria banala? Ez? Ez, baina ez hozit... Baina, guraitik esan izan ayuntamientoko zozer? Ba, konsejala ero, bai. Alkati tio zan. Bai. Da, gureke konsejala horlako zan.